Egun on guzti hori eta ongi etorri. Aurrenik irakurriko ditut gaurko mezaren hildakun intentzioak. Joaquin Perona istripuz hilberria. Víctor García de Andoin Donostian hilberria, gure erretore Don Felizen koñatua. Azurmendi Aiarbe Zendian hildakoak, Itziar Alberdi, Jose Iturbe, Mekoletan hildako guztiak, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Angeles eta Rita Zubizarreta, Juan Miguel Aranbarri, Pedro Maria Aldalur Pikua, Manolo Alberdi Zabale, Juan Luis Gogorza, Luis Lizarralde, Joaquín Zubizarreta, Mari Carmen Azkoitia, Jose Luis Iraeta eta emazte Angela Olano, Julian Larreñaga eta emazte Atxun Alberdi, Larreñaga Alberdi Zendian hildakoak, Pedro Paredero emazte Agustin Alkorta eta bere seme Julen, Patxi Zubizarreta emazte Juli Artetxe eta bere seme Aitor, Juan Mari Garate eta emazte Rafaela Alkorta, Carlos Arrizabalaga eta emazte Martina Juaristi, Juan Azpiazu eta emazte Ana Maria Ginagalde, Jose Juaristi emazte Margarita Espel eta semialaba Fernando eta Sofia, Fermin Aizpurua eta emazte Eusebia Garaialde, Jeronimo Etxeberria eta emazte Katalin Garaialde, Vitorino Galarza, Iñaki Zenperena, Jose Manuel Zenperena emazte Milagros Gabilondo, Jose Manuel Iturbe, Alberdi Arostegi Zendian hildakoak, Roque Aranbarri eta emazte Maria Teresa Galarraga, Arantxa Galarraga, Justo Elorza eta emazte Candide Dierez, Víctor Larreñaga eta emazte Flora Aramendi, Carmelo Larreñaga eta emazte Isabel Aramendi eta beren seme Juan Luis, Fernando Aramendi eta emazte Atxun Larreñaga, Jose Aramendi, Jose Antonio Druziola eta emazte Manuela Gurrutxaga, Raimundo Etxaniz eta emazte Maria Luisa Izpuru, Hilario Ezeiza, Jaime Andreu eta emazte Nati Arizmendi, Jauregi Epelde Zendian hildakoak, Kabue Jauregi Zendian hildakoak, Jose Izagerre emazte Agustina eta beren seme Juan Ignacio, Jose Antonio Mendizabale eta emazte Mila Juaristi, Maria Jesus Zubizarreta, Larreñaga Epelde Zendian hildakoak, Aramendi Etxani Zendian hildakoak, Fernando Areta eta emazte Jesus Aizpuru, Tomas Saez eta emazte Itziar Legardereño, Martin Manterola eta Joaquin Anza, Angel Yanguas eta Maria Lourdes Godoz. Eta nola ez, bakoitza ditun etxeko maite hildako guztiak ere, danak, hemen eskinak izango dira aldare aurrean. Andre Mari Doazuaren jairik nagusienetako batek bildu gaitu gaur, bere zeruratzeak. Gure bizitza ahul sentitzen garenean ere, badu etorkizun betea. Hori da gaur, Mariarengan ospatzen duguna. Kristau elkartea pozik zenide elkartazunean, kantuz eta alei biltzen gara. Elkartasuna sendotu dadila denon artean, eta gure solidaritzatzea luzatu dezagula, gaizki daudenen gana eta behar zuen gana. Parrokiko eguna ere, bada. Izan ere, gure parrokiak Andre Mariaren zeruratzearen izena darama. Gure Kristau elkartea maitatzeko eta laguntzeko eguna ere bada. Jainkoak, gure giza bizitza altzatzen du zeruraino, zorion beteraino, eragozpen guztien gainetik. Hau da, azken batean, gu Kristauok herriari eskaintzen diogun festaren arrazoirik ederrena. Itxaropenaren testigu izan gaitezela. Beraz, zutik jarri eta hasi gaitezen abestuaz, pozik ikusten zaitugu zerura zoazela.
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri kristau zenideok. Atzore Andre Maria Doatsuaren zeruratzearen bezperan esaten nuen kristau elkartea beti da Mariaren etxea. Eta azkoitin bere iziki, bere izena Andre Mariaren zeruratzea du, izena gure parrokiak. Ongi etorri egun berezi hontan, herriko festatan, ongi etorri. Eta hasiera emango diogu Eukaristiari aintza zeruetan abestuaz.
dezagun otoiz. Jainko aita on eta betierekoa, zeruko ospera eraman zenuen, gorputz eta harima, Maria Birjina sortzez garbia, zeure semearen ama. Egizu goiko ondasunak bila ditzagula beti, zeruko ospean parte izan dezagunarekin. Zure seme Jesukristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Ireki zen zeruan dagoen jangoikoaren etxea, eta haren barruan elkargo kutxa agertu zen. Ikusgarri handia agertu zen zeruan, emakume bat, eguzkiz jantzia eta ilargia oinpeko, eta 12 izarreko koroia buruan. Beste ikusgarri bat ere agertu zen zeruan, herensuge gorri handi bat, 7 buru eta 10 adarrekoa, eta buruetan 7 koroia zituena. Haren isatxeak zeruko izarrak 3 bat arrastaka zeramazkien eta lurrera bota zituen. Herensugea aurre izateko zegoen emakumearen aurrean gelditu zen, jaio orduko semea iristeko. Emakumeak izan zuen herri guztiak burdin zigorrez zuzenduko dituen semea. Hartu zuten seme hori eta jainkoaren aulkira eraman zuten. Emakumea berriz, ihes egin zuen basamortura, jainkoak prestatutako leku batera. Eta oihu handi bat entzun nuen zeruan. Orain etorri da salbamena, gure jainkoaren indarra eta erregetza, eta bere Kristoren ahalmena. Jaunak esana. Zuti prestatzek gara, Evangelio Santua entzuteko, aleluia bestuaz. Auna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri Aldi hartan,
Maria jaiki eta bizi-bizi mendi aldera joan zen Judeako herri batera. Eta Zakariasenean sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nundik nere jaunaren ama nigana etortzea, zure agurra nere belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak poze sabelean. Zorionekoa zu sinistu duzulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, haundiesten du nere animak jauna, pozaren pozez daukat nere barruna. Jainkoa baita nere salbamena, ikusi baidu mirabe honen ezereztasuna. Doatxu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek, haundiak egin bai dizkit ahal guztidunak. Santua da haren izena eta haren errukia gizaldiz beldur dioten engana. Bere besoaren indarra erabili du, buru arroak suntxitu ditu, bota ditu beren aulkitik haundizkiak eta gora jaso ditu ezerezak. Ondazunez bete ditu goze zeudenak eta esku utxik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia errukia gogora zaiola. Gure gurasoi alatzien hitzemana, Abrani eta ondorengoei betiko esana. 3 hilabete inguru egon zen Maria Isabelekin eta gero etxera joan zen. Haunak esana, Eskerra zuri. Doatxu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek. Ara, 2000 urte badira, hori esan zela eta hori betetzen ari gera. Ja, 11. gizaldian, Kladabaleko Bernardok esan zuen, Mariaren inguruan inoiz ez dugu nahikoa hitz egingo. Eta alaxe gizaldiz gizaldi, doatxu deituko naute. Bueno, gaur, gauz, da apala, baina gauz hause da mezua, gaur Kristau fedeak ematen digun mezua gure egun hontan. Ez da, gure mezu pozgarri bat, gure bizitza arnasten duena. Jesusen ama Mariarekin lehen fededuna, erromesen arreba esaten diogu, arekin batera goaz betiko bizitzara. Hoxe da, bizitzaren amaiera zeru ederra, zeruratzea, ospatzen dugu. Dana, realitate guztia altxatua izango da, hori espero dugu, bestela alperrik ibiliko ginak elanean. Dana altxatua izango da. Kristau fede hau izan da ardatz, Azkoitiko herri historian. 700 urte, bueno, esaten da 700 urte, baino gehiago dira, askoz gehiago dira, 700 baino. Baina ofizialki, herri bezala, aurretik ziren nukleo kristauak. Danak ados jarri eta herri antolatzea erabaki zuten. Baina ardatza, kristau fedea izan zen. Beti izan da. Hau, nik uste dut ezin duela inork ukatu. Inork ez. Eta horren islada parrokiak duen izena. Herriko festen arrazoia, herri honek izan duen izaera eta baloreak, kristautasunak utzi dituen ondasun kulturalak, hemen izan diren persona onak, eta bar, gaur daño, herrian honeginez bizi den kristau elkarte bizi bat izanez. Baina, kristau fedea historiarekin nahastua dago, ez da.
giza historian denetik dago, giza historian, maila guztietan. Ez dugu bakarri lupa jarriko elizan, ez, eta herrian, eta norberaren bizitzan denetik dago. Baina gaur ez ote da, begi eta bihotz garbiz, begirada baikor bat izateko. Nik uste baietz. Ongia ugaria da. Herri honek balore asko ditu. Ez da, nola esango dugu bezetz, herri hon bada, asko itia, denetik egongo da, dudik gabe. Aitortu behar dut, batzueri Azkoitiko kristau historia gaur daño. Ez zaiela gustatzen, ez dutela estimatzen. Gizarte laiko batean bizi gerala diote, eta egia diote, egia da. Ez da existitzen herri kristau bat, gizarte kristau bat, egia da. Baina herri baten barruan, gizarte baten barruan, izan daitezke kristau asko, eta badira askoitian. Persona erligioso asko, ez bakarrik kristauak gaur egun, beste erligio batzuk ere bai. Eta nik gaur hori esan nahi nuke, gauz bat da laizitatea esaten dana, hau da, udalak adibidez ez du fede bat, ezin du eduki. Nola ba, administrazioak, estaduak, ez du fede bat. Baina era berean, kristau elkarteak ez du alderdi politiko bat, Ez dago futbol talde bat konfesionala, hori da laizitatea, laikoa da, egia da. Herri hau anitza da, herriak anitza dira. Beste gauz bada, zu ezberdina, laizismoa, sekularismoa. Fedearen eta elizaren presentzi publikoa ezin eraman izatea. Intolerantzia eta fobia ere bai. Zergatik? Ematen du kristau elkarteak ezin dituela harreman onak izan, ez duela eskubiderik, harreman onak izateko, presentzi publikoa izateko, herrian, administrazioarekin, eta bar. Eta alderantziz. Batzutan, pentsa daiteke, fedea, kristau elkarteren presentzi publikoa, evangelioaren arnasa, oztopo dutela batzuek, beren ideologia inposatu eta nagusi izatea nahi duten entzat. Bestela ezin dira ulertu hainbat jokabide oker. Eliza horren beste kritikatu behar alda. Denek dauzkagu damutzeko gauzak gure historian. Denek. Eta asko. Horregatik nik uste dut, beste pauso bat eman behar degula, denen artean, etorkizunari begiratuz, etorkizuna eraikitzeko. Jarrera zaharkituak eta zaharkituetan ez erortzeko. Intolerantzia, beti ez esatea, edo bakoitzak bere aldetik, elkar lana ezin eginez, besteak beti gaizki epaituz. Beste gauzen artean, laizitateak eta gizarte eta herri baten dauden fede, sinismen, erlijio ezberdinerekiko errespetua orekatu behar da. Laizitate baikor bat, herri baten barruan aurkitzen diren erabateko edo besteko taldeak era honean baloratzeko edo baloratuko duena. Helburua elkarlana da. Denen ongi izatea.
elkar bizitza paketsua eta aberatsa, denon eskubideak eta askatasuna errespetatzea. Eta hau nik uste dut garbi euki behar degula. Edo elkar lanean eta elkarketaren kultura baten alde egiten dugu, zenide elkartasunaren alde egiten dugu, edo denok galduko dugu jarrera, betiko jarrera zaharrekin. Jaunak eta ebere espirituak lagun deigula, kasu honetan ba, Azkoitiko herriari elkar bizitza paketsu eta aberats bat eraikitzen. Hala izan dedila. Zutik jarririk aitortu dezagun gure fedea. Egin dezagun ba otoitz Andre Mariaren oroimenean eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jarri ditzagun gure eskariak jangoikoaren aurre. Eleiztar guztiok, Jesusen ama Mariari begiratuz, gizaki ororen goi mailako duintasuna sinistu eta defenda dezagula, behar zuenena batez ere, bere giza eskubideak errespetatuz, eragozpen guzia gaindituz. Eskadi ezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskari. gure parrokiaren alde, Mariarengan handiak egin dituen jainkoak, berritu ditzala gugan bere errukiaren doaiak. Eskadi ezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskari. beharrean aurkitzen diren guztien alde, gaixo, lanik gabe, espetxean, bere herritik kanpora, bakarrik aurkitzen diren adineko, etorkin, errefuxiatu eta gerra guztien biktimen alde. Aita jainkoak bere besoaren indarraz gora jaso ditzala ezerrezak, ondasunez bete behartzuak, eta lagun egin diezaiela bakarri daudenei.
Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskari. gaixo eta adinekoen alde, eta familietan beren etxeko baten eriotza sufritzen ari diren guztien alde. Jaunak babestu ditzala bere maitasunez. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskari. Azkoitiko herriaren eta agintarien alde. Gure ezberdintasunak areagotu gabe, elkar bizitza paketzu, zuzen eta nahikoa egiten saiatu gaitezen, eta jaunak bedenka ditzala gure alegin on guztiak. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskari. gu guztion alde, jaunak sendotu gaitezela itxaropenean, eta suspertu dezala gure fedea. Eska diezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskari. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, gaurko diru eskia ere, Andramai egun hauetan izango dan bezala, parrokiaren aldeko eskaera berezia izango da. Eskerrik asko aurrez zuen laguntzagatik.
Igo bedi zugana, jauna, jaieraz egiten ari garen eskaintza, eta Maria Birjina guztiz doatsua zeruetara jasoaren otoitzari esker, egizu gure bihotzak goi maitasunaren garrez suturik jo dezala etengabe zugana. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, Jaunara dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Gaur Maria Birjina jainkoaren ama zerura jasoa izan bai da. Egun batean aintzaz betea izango den zure Elizaren hasiera eta irudia da. Bere itxaropen sendo eta pozik torri du ura. Oraindik bidean erromes doan zure herriak. Izan ere, ez dezu utzi hilobian usteltzen, zure semea bizi ororen sortzailea miragarriro sortu zuen ama. Horregatik, aingeru taldekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean,
eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data. Itun berrita betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogian horrek hartzean, zure beriotza egoa aitortzen, zohauna etorriak horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, hemen aldare inguruan zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odola hartzen ditugunok, eta eukaristionetan parte hartzen ari geran guztiok, Espiritu Santuaz sendotuak izan gaitezela fedean, zenide elkartasunean eta itxaropenean. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Gogoan izan, jauna, gaur eukaristionetan, oroitu nahi ditugun guztiak lehen izenez eta aipatu ditugunak, gure bihotz barruan daudenak, danak denei jauna, zure seme Jesu Kristorekin erietzean izan direnezkero, baita ere betiko bizitzan eta zorionean bat izan daitezela. Eta hildako guztiak ere, arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan fededun zure adiskide eta jarraitzaile izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, hildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeuetan zerano, santu
atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan, jaunaren pakea beti zuekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duana, eta gure itxaropenaren oinarri sendoa. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitza eta sendatu.
Egin dezagun otoitz. Eukaristi salbagarria hartu dugu jauna. Egizu Maria Birjina doatsua zeruetara jasoaren otoitzari esker, piztueraren aintzara iritsi gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharrak, bihar San Roke eguna, goizeko 11etan, meza nagusia izango dugu herriko erlijioso eta erlijiosa guztiekin. Kontuan izan, 9 mesarik ez dala izango. Eta baita ere esan, tombolare aurtengoare irikita dagoela. Zuen laguntza badakigu ona izango dela aurten ere. Eskerrik asko aurrez, zuen laguntza horregatik. Eta apaizaren bedinkapen handia hartu aurretik, abestu dezagun Ama Birjinari, agur, Jesusen ama. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Bereinka zaitzatela jangoikoa alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak aikoari. Eta igande ederra ona igaro.